Ai, amatxo maitia, benetan. Ai, baina bota du euria, eh? Ai, ai, jode, amatxo maitia. Ai, ai, madre mía. Nola dagoen dena, ez da? A ber, ez que, ez dagoen eguraldi txarra, ez da? Etorri naiz? Eta, txika, ez dago inor herrian? Ez dago inor? Eta benetan esan dut, baina zer gertatzen ari da hemen? Ez? Zergatik ez dagoen? Nora zoaz? Baina nora zoaz? Aizu! A ber, ez dudala kutsatzen dudan ezer, eh? A ber, mesedez! Baina zer gertatzen zaizu? Baina ez ies egin! Ni naiz, Pantxika, begira! Bira, zemona da, soñeko? Bira, zemona da, soñeko? Osea, mesedez, venga, zer gertatzen da. Nola? Barko... Coronavirus! Hombre, a ber, coronavirus bat izan daiteke. Baina nik ez dut koronarik, hau... Ah, hau ez da korona bat, hau moño, moño bat da, moño, moño, ez da korona. A ber, mesedez, zer da koronavirus hori ba? Ez que badakizue zer gertatzen den, klaro, nik igual ez dizuet ulertzen, zen nik bakizue, oraintxe arte egoneiz Marten. Eta Marten ez gara horretaz enteratu. Zer da koronavirus hori ba? Virus bat zerena, koronarena? Baina, bueno, hoiek beti egon dira, ez da? Alako virusa. A ber, esaidazu zer egin behar den orduan. Osa, ezin gara elkartu. Osa, zuta bion artean, ezin da... Osa, ezin gara elkartu, bale? Horrexegatik dituzu eskularruak! Amatxo maitia! Bale, bale, bale! Eta horrexegatik daukazu... maskara hori, aurpegian! Madre mia! Orduan, a ber, esaidazu. Ezin gara etxetik atera... ezertarako ez. Joan gaitezke gauzak erostera, horrela jorroio... adibidez, joan gaitezke erostera... jostailuak. Ez, jostailuak ez. Orduan, etxean ditugun jostailuekin apainatu behar dugu, ez da? Bale, bale, madre mia. Bueno, bale, bale, bale. Ba, orduan zerbait pentsatu beharko dugu ongi pasatzeko, ez da? A ber, utzi dazu pentsatzen eta ea zer dudan kutxan, bale? Segundiko bat, da, momentu bat, begiratuko dut. Ea zer dudan kutxan, gehiago urbitzen ari naiz, ez da laguna? Bale, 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 bale. Naiz gehiago urbilduko, bale? Eta nola agurtzen zarete orain? Horrela? Ai, badakizu egin dezakegun Tailandian bezala. Sabadika! Bueno, pues orduan orain begiratuko dut. Ea zer dudan kutxan eta jarraituko dugu zeni. Nire ustez orain momentu, osea, momentu honetan importanteena ongi pasatzea da. Eta zu badakizu norden ongi pasatzearen profesionala, ez da? Pantxika, handake, orain ikusiko duzu, eh? Segundo bate, zaudete, zaudete. Bilduko naiz, ez dakizu zeungi egoten den Marten. Osea, Marte da, la leche. Marte dago, pues hortxe dago Marte. Marte dago, orain txe bertan ez da ikusten ze... Nafarroa honetan, askotan egoten dira odeiak, baina Marte dago hortxe. Bueno, Marte dago... Años luz, eh? Osa, Marte ez dago, Marte ez da, osa, zuk orain ikusten duzula Marte. Osa, Marte dago, korona... Konola esan duzu, korona? Koronavirus. Oi, koronavirus! Ez ki, klaro, hau txorrekin izaten baduzu, ematen du... Bendur gehiago, madre mia! Koronavirusik ez dago Marten, eh? Ez dago koronavirusik, ez dago koronarik, zuzenean... Bueno, pentsatzen ari naiz, zergatik ez du... kabaret bat egiten, a ber, ni bazkat lagunak artistak monton bat, eta deitu aldiet. Eta orduan egin dezakezu, itxointxiko, eske, bakan nire adina, eh? Ai, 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 orduan pentsatzen ari naiz, nire lagunei, itxoin, ai, eske zait, itxoin, igual hobe, barkatu, eh? Ai, igual hobe horrela, hombre, orain ja, pues pizka bat ja grabatzen ari zaren, ez? Jarriko dut itxoin, eh? En plan, bakizu, rollo, pues ja, en plan, pues grabatzeko. Ai, itxoin bizka batean. Lehenengo ideia izango da, kabareta, kabaret bat.
dago eroso, baina ongi geratzen bada, ulertzen. Osea, importanteena hemen da ongi geratzea. Ola, ni eroso, eroso, eroso ez nago, baina ez ze importa du ongi geratzen bada. Ongi geratzen da, nel? Irudia diote, itotzen ari naiz. Azalduko dizuet kabaretarena, goitik, bale? Bizka bat, arna sartzen alden toki batetik. Bueno, ba hori, pentsatu dudala, egin dezakegula kabaret bat, ni bazkan nire agendan, jende pia bat, artista pia bat agendan, eta deitu aldiet. Orduan, beraien bideoak bidali aldizkigute, bera okata hau telefono internazionala, eta hau, nazionala. Euskal Herriko jendeari deituko diogu, edo mundu osokoari. Igual hasiko gara lehenengo Euskal Herriko jendeari deitzen, Ander, eta gero ja nahi baduzu hasiko gara mundu osoarekin. A ber, korona, korina edo korona esan didazu? Korina? Ez. Korona, bale. Niri kartelak ez jarri, ze ni naiz diabetikoa, ez diagnostikoa, ez. Ni naiz letrakongi irakurtzen ez dituen horietakoak, dislexika naiz. Bale, orduan niri kartelak ez jarri, Ander, bale? Zuri ulertzeko. Esan didazu korina virus, korina edo korona? Korona. Korona. Oi, eske esaten duzu ahots horrekin eta txiko ematen didazu susto. Bakarrik esaten du hori, berak bakarrik esaten du koronavirus, koronavirus. Orduan, esan dakoa. Hau korina, hau korona, hau mundu guztian dago? Mundu guztian? Orduan, horrek esan nahi du ni badaukadala lagun bat Kanadan. Eta horri bidali aldiotze etxean egongo da, seguro? Egin dezakegu egin dezakegu, nola esaten da ditzen duzunean, etxe batera, telefonotik, eta freestyle? Bueno, egin dezak, freestyle, freestyle da, haban ez da, niba ez bai, oh guai, si, klaro, baina ez zikinduko, eske, ezin dut hemen egin freestyle. Freestyle da, abarizteni, gueni, mei, oh yeah, toma, hau ezi fe, uguei, ei, zani mei, where you say, what is it, Mary Fur, oh, zentzi, wani de zei, we, ai, txika, que me vengo arriba abarkatu, Ander, bueno, orduan esaten ari ginena, bua, gustatzen zaizu, momentu batean montatu dut bulego bat hemen. Eta gainera super zen, begira nor dudan hemen atzean. Buda neska. Aizu, bueno, orduan, vamos a antolatu behar ditugu gauzak, Ander, bale? Ezin gara ibili, hemen dikara ideia pila bat sortzen, ez badugu ezer buruan, bale, Ander? Orduan, ni pentsatu dut, montatuko dugu lakabaret bat, deituko dut lehenengo Euskal Herriko jendeari. Bale? Nere telefono nazionaletik, Euskal Herriko telefonoa. Eta gero daukat hemen, eta bila deitu aldut. Galiziara, Kanada, Madrid. Madriden dago koronavirus? Madre mía. Baina koronavirus harrapatu dute denek? Osea, edo norra harrapatu aldu korona. Madre mía. Vale. Bueno, pues, orduan zer egingo dugu, ideiak aterako ditugu nere kutxatik, Pantxikaren kutxatik, Pandoraren kutxatik, eh? Gauzak aterako ditugu, eta ea zer rollo, bale? Ea zer plan. Venga, gero arte, Maria G. Thank you.
I have no faith, bright.
Thank you.
Ander, orduan hau irekiko dut, baina lehenengo momentu batean ze arropa zaldatu behar dut. Ni takon hauekin ezin dut pasatu kareguena. Nola esan duzu da pasatzen ari garena, zer da? Koronavirus, baina esan diozu etxean egotea nola du izena. Itxoin, ez esan. Kareguena? Kuarentena, hori da. Ni prestatu behar dut kuarentenarako, ni bidea nola nagoen. Jantzita, horrela etortzen da bat martetik, baina kuarentena bat pasatzeko pertsona bat jartzen da beste modu batez jantzen da. Bale, marteko arropa, kuarentenako arropa. Bale, oza, esan nahi dut, soinekoa bale, baina takona hauekin ezin da egin gauza bat, kuarentenak esan nahi dut 40 egun egon behar dugula etxean? 40? Ez dakizu zuek ez da zuek ere ematen duzuela sanitarioa guante hoiekin, zuek ere ez dakizue benetan zenba demora egon behar dugun, ez da? Osa, Erantzun, ez dakizu zuek ere zenba demora egon behar dugun, ez da? Me kauen la, jabanekien ni hemen etzekiela inor ezer. Eta ez dago epidemiologorik hemen ozer, Ei, ez dago epidemiologorik...
bat dago, auzokide bat. Auzokide bat. Auzokide bat dago. Ez hurbildu baina etorri. Etorri. Ander, etorri, ikusten duzu auzokidea? Badoa, badoa auzokidea. Agur, auzokide. Mira, beste auzokide bat. Harik ari dira pasatzen karentuena. Karentuena. Agur. Oh, agur auzokideak, ja ezin izango gara elkartu kareguena honetan. Karentuena. Karentuena eta gero ikusiko gara, zuek bai zaudete. El panadero viene ahora, sí. Madre mía. Venga, agur. Oh.